Otro poco, venga. Un poquitín, ¿eh? Un poco. Un poco que lo tenemos arriba ya. Venga, que ya está. Ahí. Bueno, badia ia amabost hilabete, orain uztailak zazpiningo jutu amabost hilabete, eta bueno, luze doan arren, ba, oraindik oroitzapenak hor daude, ezta. Ba, ez usteko batean, mendilasterketa batean, elur zeharkaldi edo txo batean, zapaldu eta txuk lurrak irentxi ninduen, eta bueno, ba, bizipen gogorrak ez da, eriotza usaitu ez, ikuitu ere bai, denak han izan genitun. Eta, bueno, ba, zorionez eta hartutako erabakiak hotzean hartuak eta ondo, edo momentu hartan hartu zitezken hobenak izanik, ba, hemen gaude ez da, geroztik arazoekin, bai traumatologikoak, bai neurologikoak, bai psikologikoak, ugari dira baindik, bajan jarraitzen dut, bizi arrunta egiteko gaitasunik gabe, baina bueno, beste alde batetik ba ondo nago, ezta? Segun nun jartzen duzun begirunea, ezta? Ba, istripu aurretik jartze baduzu, ba ez nago hain ondo, baina istripuko egunean ba sinatuko nuke orain bezala edo orain baino okerro ere atera izatea, ezta? Orduan bueno, ba itxaropena ere bai, ilusio ere bai eta bueno, berriz ere mendi lasterketez eta mendiaz gozatzeko aukera orain badet, mendiaz gozatzeko aukera zeo zer eta mendi lasterketez gozatzekoa ere edukiko dio alakoa. Sí, gaurra. Egunero. Ba, leno izketan eginen aipatua soixen hain zuzen ere, ba igual leno benetan biziki gustoko nula lagazin sentsazio hori eta intentsitate hori, nire lagunak askotan leporatzen ziatena, ostia, baina hasi beste intentsitate batekin bezarkatzen dek. Eta egia da, nire honire, ba, denbora pasa hainen, ba, pixkat bueltatu nahizela, ba, egunerokotasunean murgildu nahiz berriro bueltan, eta horrek, ba, igual perspektiba hori galduera zein nahi pixkat, eta bai nire burua iku horreiten diatela batzutan, ba, oroitzapen horiek berriro indartu daitezen eta pixkat presente eukitzeako orduan ba nire egunerako tasonean. Pixkat hori botatzen dut faltan ze hain estremok izana eta intentsok izan arren askotan ba, bueno, denbora kontuakin ba, berrio murgiltzen geha gure oizko bizitzan. Ni ondo, beti ondo aurkitzen naizela esaten izan hori dut, medikuk ez diote olakoik esaten, ez da, medikuk ez kirolik, ez berorik suposatzen duen ezer, ba, eguzkia, sauna, korrelakoa galera zita ditut, jarduera fisikoa ere bai. Orduan, ba, bueno, beraien partetiz, ba, oso gaizki, ez da, nik neroni nire burua nahiko ondo ikuste dut, erdi gordeka ere zeo zer saiatzen naiz, ez da, berotasun hori gorputzean eta arrakentzen. Baina, bueno, arazotxo batzu bai, ezta, orkatilak minduak oraindik, bizkarrezurra ere tarteka minarekin, sorbalda, bueno, ez tetazko behartzen eta ez dakit nola dagon, eta, bueno, azken arazoak, ba, pixkat neurologikoak izan dira, ezta, eta, bueno, ba, oraindik medikutan bueltaka, astero bisita, froga, emaitza, burruka zail horretan, baina, bueno, ondo ikuste dut nire burua.